Parrokia asmoa sortu zen Inazio Larrañaga eta beste jesuita talde batekin zebilea. Eta hoiek sartu ziren fabrikatan da lana eginez. Orduan apaiz bakarra zen, da, Inazio Larrañaga, gure nagusia, Garibaiko nagusia. Eta hoiek bizitzeko hartu zuten oin La Palmera onduan, hor bar La Palmera horren onduan guk La Carboneria deitzen genion. Eta hor bizi ziren. Hor niko jesuite ibili ziren. Nik uste bost bat ibiliko zirala eta geroztik oraindik gehiago etorri ziren. Gainera gerozkoak danak apaizak. Hor lehenengoak ziren hermanuak eta ikasleak. Baina azkenengo talde apaizena izan zen. Behin artien gero izan zen bila bat, izan ez angelitzea nahi zutela, eta azkenian apaizik ez zutenak, izan zuten gu jesuitak gera, eta guk ez dugu parrokirik eta ez errez, da gu jesuitakin gelditzea nahi dugu, orduan gu hemen gelditzen gera, eta apaizak ziranak, gero ja alde egin zuten danak, horiek jun ziran Beraunera, eta han bizi izan ziran urte batzuetan, eta hor lana fabriketan, Pasaiko fabriketan, da hor inguru hortan izan zen.